Haupa, ni Joanes Goitizolo naz, Gernikarra, 33 urte dekotez, eta, bueno, triatloien parte hartzeot, eta egunerokotasunien, gimnasio baten monitorenaz, eta, magisteritza dekote inde, eta horixe da. Joanes, zu honetan pistatan hasi zinen, Allende Salazarren ikasi zenun, zer goratzen duzu urtaietaz? Jo, pista honek Kristoren oroitzapenak ekarteztiez, batez bai hemen eta bai beko pistetan beti torte ginen errekreoan korrikan zelaize hartzeko, eta egiz izan errekreo politxe bota daguz, gero bai eitxe ziren hemen txapelketak bai kanikakin, trompiegaz, eta pinponekoa bai, eta egiz izan hone pistak nire infantziz izan die. Kuadrille Montxu Allendek esan alda, ezta? Bai, zorionez gaur egun Kriston kuadrille dekot, bai nire urtekoak 1982 eta 1983koak batu ginen, eta orduntxetik oin arte elkarregaz agabiz eta egiz izan Kriston kuadrille dekogu. Joanes, triatloien hasiko gara sartzen apurtxuet, igual jente askotzat edo da, kirol bat raroa, marziano batzuk itxezuezena, hiru kirol batzen dozuezenak, eta ganera zu hasi zinen, momentu baten, igual horren besteko afizioa edo euki espanak. Zelako egiz ezien hasiera urte horrek eta segaitzik sartu zinen zu triatloien? Bueno, nik futbolea jolasten aben, 19 urtera arte, eta, sepeine korrikan urtetan nintzen, eta, guzti gutxeaten, korrikan eitxi, eta, gero apurka hasi nintzen bizikletan ibiltzen, talde txugadekot, grupeta txugadekot, da eurekaz eurtariko bat Peio Bilbao da, ezagutuko zuen, eta nire lagun oso ona, eta beti lagundu izeste hasi nintzenetik, eta beti aholkuek emoten ez dakiz ez dakin hor, da zazte probeu, duatloi bat edo probena ben, da guzti guinaten, gainera oso ondo urte jaten, apur bat entren eta ondo ibili bana zen, segaitzik ez serio hau hartun da, aber zer urtetan dan, ez? Eta hola, izan zen, hasi nintzen entrenetan, espezifiko hau, gauzako beto hasi jatezen urtetan, motibetan hasi nintzen, da gero ugerreitzen hasi nintzen, esan nahen, probengo dut triatloi edo bai, eta egiz izan azikela batetik engantzen nintzen, zorionez ondo urtezten, eta motibo nintzen, da horrek izin zin iraztapenak. Da kirol bat, Joanes, Kriston preparaketa espezifiko bat eskatzen dabeena, oso zehatza, kargak eta asko zaindu bidizenak, eta zu bai murgildu zara asko alde horretan, ez da, planifikazio alde horretan, eta guztan jatzu entrenamentuek planifiketako lan hori eta zelako aizetan da zen, arabera ze irizpide sartzen dior kontutan. Bai, niri kirolan mundu asko guztetat, prestakuntza partiek edo fasiek asko guztetat, da IBF-en egiz esan pare bat irakasleukina esen oso onak, da euren bitxartez, gaur egun harremanan jarraitxot eurekaz, eta asko lagunduztien zelan egin fase horrek edo zelan plangintza horrek eruna aurrera, eta egiz esan egunero nau jentiedi entrenamentuak jartzen, bai entrenamentuek analizetan, eta bakotxak beren estiloa deko, ez? Bakotxak bere bizizia deko, beren oitxurak, beren gogoak, motivazioak, eta ingo da bezen lasteketan arabera prestakuntza bat edo beste eitzen da, eta gero egunerokotasunien dekon denbora kopuruen arabera bai, laburra bak edo luzia bak, ez? Da beti bekonten eukinde, jentiek dekon gogoa edo ezin da bardin eskatu hasi barri bateri, edo 15 urte buru belarri doa pertsona bateri, ez? Da orduan horrek balasta baten jarri, da jakin jentigaz hartu eman aukitzen. Triatlete asko dauz, hauren planifikazioa edo izan dabenak beste entrenabatzaile batzun esku. Zuk zuri eroaten dozu, zelan egiten dozu plangintzi, zelan ustartzen dozu entrenamentuek eta lana? Nik entrenatzaile bat dekot, oin dela 6 urtetik, 7 urtigaz, Mikel Ugarte eitzen da oinatikoa, eta hasi nintzen momentuen beragaz Kriston harremanien aben, eta alkarregaz hasi ginen, eta super gustora nabil beragaz, da pertsona bat asko dakina eta asko laguntzen doztena. Eta beragaz nabil, ez? Oso gustora. Eta egunerokotasunen nahiko simpli izaten da niretzako, izaten da goizien goiz esnatu, lehen orduen igeritzen dut, eta gero egun batzutan lanen behar izaten dut, goizetan, eta gero eguerdi zen entrenetat atxaldeko lan ordue baino lehen hau, edo bestela bakarrik, bigarren saioa hitzen dut goizien zier,
Da gero bazkaldu da arratsalde lanera joatenaz, ez? Da hori da nire egunerokotasune aste barruen. Lehen komente duzu, hori, zuen grupeta barruen peio dauela, eskolako gurasoa badana, baina artien dauz bai Jon Barrenetxea, artien dauz eskualdeko triatleta artista batzuk, ezta? Zelako garrantzizedeko azkenien behintzet txirrindularitzako parte hori, holako mailedekinak eta holako lagun hona dizenakin partekatxie? Jo, nik uste dut emaitzan edo entrenamenduen parte oso importante badala, ze eurek azkenien hortaz bizi die, pila baliabide deki estaldien, pila bat jakituriz ebez beteta dauz eta beti dauz laguntzeko prest. Da aparte, eurek dekien nivela oso altu edalez, norbera gehiago exigidu behar da entrenamentuen, eurek askun alizeteko. Eta horrek azkenien lagundu itzen dugu mejoretan, eta nik kriston estima deko txatien. Komenti dugu, grupetan dauzela eskualdeko gazte batzuk, triatloien sartzen dauzenak, horren errudun handi bat ezu izango zinen. Zelan ikusten dozu dauela Busturialdien eta Gerniken triatloien inguruko saletasune, eta ikusten badozun gorantza doala saletasun hori? Egiz esan ni hasi nintzen momentuen, ezagun pare bat bakar eukina bezen, hemen inguruen, da gaur egun adibidez grupetan lehen txirrindularitza izan ziren korrikalari asko dauzon triatloi egitzen da izenak, txirrindularitza itxi dabe ez tekielako denborarik edo jakelako hainbesteko motivazioa, ez atxelako hainbesteko motivazioa sortzen, eta triatloira pase dira ez, eta nik uste dut badoa la jentie kirol hau ezagutzen, gazti epe badauz, Gerniken hirul hau ezagutzetez ja txikitzetik da bizenak bai geriketa taldien, atletismo taldien, da apurka-apurke gaztientzako lasterketak itzen, da badoi aurrerantza. Esteko kriston bume, zeda kirol bat nahiko garestize, hasikera batetik, baina ikusten dute zaletasune igoten duela, eta hori posgarri zeda. Joanes, zu oindala urte batzutatik Alu Sigma taldien parte zara, ez dakitzen antzako da Espainiar estatuen mailan dauen talderik boteretsuena edo esan geinke, eta kriston triatleta dauzena taldin ez da. Zuetzako zelako garrantzizideko olako talde baten parte izetiek? Jo, bai, ja 6 urte darutez talde honetan, egiz izan da Espainia mailan bai duatloi eta triatloi lehengo mailan gauz, eta beti gauz borrokatuten podiume gaitxik. Eta, olako talde baten egotik azkenien asko laguntzen dugu, kanpora jumirbana zen, eurek ordaintzestiez viajiek, hotelak, gastuek inskrezioanak, gero material aldetik sorti dekogu eta gauz asko emote oskue surtien zier. Eta, azkenien detaiek dire laguntza askokoak eta eskertzen direnak, ez? Azkenien materiala gaur egun oso garestize da, material ona esan nahi dut oso garestize da, eta aurrien edo goi mailan lehiatu alizateko honen agaz joan behar zara, eta horrek laguntza eukitzie talde baten eskuz gauza politxe da eta asko eskertze dute taldieri hori. Euskal Herri mailan lasterketa ize danak irabazizuz, danak ez esatiarren, zein da gizen guztain jatxuna? Hombre, nik estimo gehizen dekotena lekitxokoa da ez, azkenien lire lehengo karreri izen zen lekitxo, eta aparte Euskadiko txapelketa izeten da, kriston giro egoten da, lekitxo lagun asko dekotez, eta niretzako igual lekitxo edo Donosti aldire izen karreraiko lan kutxunenak. Donosti gize da, ez hotela irabazi inoiz, guzteko baten nonoiz irabazi alizeti, saiatuko naz behintzet, baina hori, lekitxo gainera irabazi alizen dut, eta niretzako horrek bize dire Euskadi mailan karrerarik politxenak. Joanes, triatloien inguruen asko ez da nantzat edo distantzi desberdin dauz, ez da zuk kompetituten zu, igual laurrenien edo laurren artien dauzenan lasterketa horretan. Karo, hor, izaten die esfortzu ordu bat inguruko esfortzu oso esplosibak eta normalien adinen aurrera soa zinien jentie bat joaten da pasetan distantzi ilusio autara, ez da. Zuk badeko zu buruen urrengo urtietan edo paseti edo saltori emotia? Egize da, oinarte Ironmana izenezik, beste distantzi guztirek endotezela. Hasitxe super sprint batetik direla 18-15 minutu, Ironman erdi batera direla 3 ordu 40 ingurura arte. Zorionez, ondinoko gaztiekaz pelierako moduen nau, nahiz eta 33 urte eukin, eta hola jarraitzukotez, heldu arte momentu eia ikustotela, ez tekotela hori txispie edo hori velozia die, zuk esan esu moden ordu beteko karrera bat topera inen lizeteko, jarraitzuko dut, ez? Gero ja bai platietan hasiko naz apur bat distantziz aldatzen hastie, edo luzetxo bakeitzen hastie,
Baina, bueno, aurten bebai, ingo distantzi erdikoren bat, oso laburren bat, danetarik etxot, ez? Da, bueno, momentukoa, momentuz laburrekin gotez, eta ikusiko da aurrerantzien. Asko aldatzen da plangintzie sprint batetik distantzi erdiko proba batera, zetan aldatzen da? Bai, azkenien denborie irukoiztu edo laukoiztu itzen da, ez? Eta batez be, bueno, uretan ez da distantzi asko aldatzen, baina bai bizikletan da bai korrikan asko aldatzen da, ez? Bizikletan 80 kilometro izaten dire Ironman erdi baten eta sprint baten 20 kilometro. Da korrikan adibidez Ironman erdi baten da 21 kilometro, maratoi erdi bat, eta sprint baten 5, orduan volumen kantitate hori bai egon behar izaten da entrenamentuetan, eta bueno, horrek eskatzen du denbora gehiago behar izatie edo entrenetie. Eta bueno, ba, momentuz ez tekotelez hainbesteko denborarik, baitzetena apuro laburra bakein, eta da buena gaz aurrera, da listo. Amaitzeko, Joanes, gonbidatu gure eskolan dauzen umiek edo kilonetan parte hartzen eta segaitzik hasi beharko ziren triatloien zure ustez da zer emoten txie pertsonari? Bueno, ba, a ber, nik esango naben probetako, ez? Azkenien 3 kirol dire eta dano dekogu kirol bat debila besti baino, edo txarra egiten dugune. Eta nik uste dut dela kirol bat oso politxe, oso aberazgarriz ez, aldozu egunien zier kirol ezberdinekein, ez tozu beti korrikan behar, beti bizikletan ibir behar edo beti igerien behar, eta aldozuz alternau, nahiko ameno hitzen da. Eta gainera zorionez gaur egun pila bat lastreketa dabiz sortzen adin txikiko antzako. Eta segaitzik ez, ba, probeu eta asko ikesten da, nik uste pertsona moduen bebai, asko hobetzen dela norbera edo jakitzen dauela gehiago egunerokotasunien jarraipen bat hartzen, izeten apur bat bastakit responsabliagoa edo, eta lagun asko itzen dire, eta hori azkenien hor geratzen da. Ba, mi esker Joanes, eta oin udan sartzen joango garela laster, eta ukiko zuzen asteburuko lasterketa guztietan, ba, sorterik onena jendetik. Eskerrik asko.